gaude udaletxe plaza erdian, ordu eta erdi asteko nervioak sentitzen dira, giroa paregabea, eta bueno, gaurkoan jala Nafarroak botako du txupinazoa. Haiekin hitz egiteko gogo handiekin, baita gure alkate maitatuarekin. Beraz, goazen barrura! Bueno, egin dugu ja lehenengo pausua, ailegatu gara udaletxe plazara, igo gara eta lortu dugu udaletxeko abanikoa. Honekin ja gaude, vamos, gure salsan. Eta kriston giroa ikusten da hemendik. Beraz, gogotxu, gola San Fermin! Bueno, Maider, egun on, zer moduz? Ondo, bueno, orain pixkat urduri, ez? Egun momentu hauek beti. Bai, ni ordu oso bat urduri. geratzen da, eta bueno, hemen almendra txiki bat, bai. Baina oso pozik, bai. Nola egiten duzulo aurreko egunean? Zer ni behintzat ez dute lorik egiten. Bueno, a ber, uztailaren bostean beti, bueno, pues eskaz egiten dalo. Baina, bueno, nahiko ondo, bai, aurten urduri baina ere bai lasai eta disfrutatzen, bai. Eta zu hor beti zure lorearekin gaur gorria jarri duzu edo zerbaitegatik izan da edo, bueno, sin más. A ber, kolore guztitako loreak ditut, hori egia esan guztitako. Baina, bueno, gaur gorria, ez? Osea, gaur jarri behar da lore gorria, bai ala bai gaur. Eta kulturalki nola ikusten duzu gure hiriburua, ez? Ze azkenean, bueno, alderdi asko daude, ez? Baina, bueno, baitzutan ere balkoitik ateratzen zara eta entzuten diren kantuak ez dira oso kulto edo kulturalak, ez? Nola ikusten duzu San Ferminetan sortzen den giroa? Bueno, a ber, orokorrean San Ferminetako giroa oso polita da, oso parte hartzailea, oso espontaneoa, oso herrikoia, gero, bueno, pues bai badaude horkoak leku guztietan bezala, eta, bueno, testosterona igual igotzen da, eta baina orokorrean beti San Ferminetan oso giro polita dago, eta, bueno, jendeak kargatuta dago, osea que, bueno, bai, orokorrean beti ondo. Beti daude eszepzioak, eta, bueno, zoritxarrez, entzuten da denetarik, baina orokorrean beti ondo. Iruñan eta San Ferminetan giro polita, bai. Bai, egia da zerbait, bueno, ez, berezia eta bakarra munduan dela, ez? Eta horrela esaten dugu hemengoak garenak eta horrela sentitzen dute ere kanpotik etortzen direnak, ez? Ba, hori esaten da, ez, munduko jairik hoberenak direla, abestiak dioen bezala, orduan, ze esan behar dut ni, bueno, pues niretzat munduko hoberenak direla. Oso politak dira, eta, bueno, hori ditugu, behatzi egun disfrutatzeko, lagunekin egoteko, familiarekin, kontzertuak ikusteko, kaletako giroaz disfrutatzeko, osea que, bueno, orain daukagu, ditugu egun politak aurretik, bai. Eta kontzertuetaz eta bueno, dauden gauza oso kultural eta polit guztien eskaintzaz aparte, baita ere dago meloi bat, ez ezenketen meloia, ez dakitzu
kulturako, bueno, ez dakit, nagusia bezala, ez? Nola ikusten duzu hori, zu kultura bezala ikusten duzu edo nola sentitzen duzu? A ber, meloi potentea da, hori zer esanik ez. A ber, esan behar dugu, udalak ez dituela zezenketak antolatzen, ez da entzierroak. Hori esan da, bueno, hogeita batgarren munduko espektakulo bat ez da, osea, egia esan hori ez da gaur egungo baloreekin onartzen dugun, ez? Baina ere bai San Ferminak zezenik gabe, edo, bueno, ni behintzat pertsonalki, entzierro hori gabe, oraindik ez ditut irudikatzen, orduan, a ber, ez da oreka erraxa, honetaz hitz egiteko, ez da zera pertsonal bat, ez da, baina, bueno, meloia da, hori egia esan da, pues meloia da. Ez da gaur egungo espektakulo bat, hori ez da, ze, bueno, animaliak sufritzen dute, hori argi dago, baina gero San Ferminak eta zezenak oso lotuta daude, ez, orduan. Eta ikusten duzu badagoela aukera benetako debate bat plazaratzeko eta jendeak aukeratzeko, aizu, bani, ez ezanak baietz, nahi ditut hor, edo bakarrik entzierroa, edo bakarrik hau, edo zure ustez badago aukera hori plazaratzeko benetan? Bai, a ber, nik uste gizartean orokorrean aldaketak beti herritik etortzen direla, ez? Eta azkenean herriak egiten duela gauzak aldatzea, gauzak modifikatzea, ez? Eta benetazko debatea eta eztabaida, kolektiboetatik, herritik eta kaleetatik sortu behar da, ez? Hori argi dago. Eta udalean beti esan dugu, gu prest gaude, hor ditugu San Ferminetako mahaiak, ditugu eremu parte hartzaileak, eztabaida hau eta San Ferminen ingurun dauden eztabaida guztiak aurrera emateko. Beraz, zure ustez kaletik etorri behar da eta ez instituzioetatik... Bueno, gu Bildu bezala orokorrean pentsatzen dugu aldaketak etorri behar direla herritik eta kaletatik, hori ziur. Hau ere bai, noski. Bale, Maider, mila esker elkarrizketagatik, disfrutatu San Ferminetaz, zure San Ferminetaz, eta gora San Fermin. Eta gora San Fermin. Mila esker. Bueno, giroa berotzen dabil, hemen ja entzuten duzu, ez? Ja, nerviosak, eta prest abasteko gainera, pila bat bandera Palestinakoren, Palestinaren alde ez, Palestinakoak, Palestinaren elkartasuna erakutsiz, eta giroa ikusten duzue. Betikoa, San Ferminetakoa! Hemen gaude, Andrea Lopezekin. Berak diseinatu ditu 10 suak, 10 piroteknia. Beraz, Iruñakoa denez, benetan Iruñako suak ikusi nahi baldin baditugu, noiz joan behar gara? 10ean Iruñako piroteknia. Hori da, mila esker Andrea, eta ongi izan. Agur! Bueno, elkartu gara, hau da gehien espero genuen elkarrizketa. Zuen bila egon naiz ere bai, nik ere bai. Hombre, klaro, eske bestela, ezen egun oso bat. Hori da, hemen, kazetari guztiak, langile guztiak, gainera lankideak. Bai, beti, bai. Eta zer moduz, daude nervioak, ze esperantza dituzu gaurko egunatik, ez dakit? Ni nago super urduri, baina beti, seian beti super urduri. Eta bostan ere bai, bostetik ja oso urduri, baina lanean, pixka bat zoik bezala, eta, pozik, baina, goiz bukatzen dugun ere bai. Ja, nik ez dut lorik egiten, bostetik seiera, horra, ez dakit, duerma quien pueda, porque ni ez. Bueno, ni justo gaur lo egin dut superongi, deskantzatu dut, oso goiz esnatu naiz, zeka ja goiz hemen Aldezarrean ja asteko ja dena prestatzen, baina ongi, pozik. Osea, zu Aldezarrean bizi zara? Ez, baina gotzen gara hemen saloan lan egiten dugu Aldezarrean, usten digute horrela bulegotxo txiki bat, claro, dena... Entzun duzu ez esan duen, esaten du, xaloan egiten dugu lan Aldezarrean, xaloan! Ahotxan! Pluriempleada! Ahotxan lan egiten dugu, ahotxa bip, beti, lan egiten dugu Aldezarrean, bai. Nabarrerian hor badugu bulegotxo txiki bat, eta, gutxienez gero editatzeko eta, gertuago goteko. Baduzu erresago, superongi. Eta zein da zure gaurko momentikoa? Seieko momentikoa, zein da? A ber, berez, lehen zen amaiketakoa, oraindik ez dut amaiketakoa hartu, eta lehen zen amaiketakoa. Baina, nire lankidekin ere bai, ahotsako lankidekin eta gero beste kazetarekin ere lanean gustora, baina, momentikoa berez izango da lana bukatzen dugunean, noski.
Karo, lana bukatzen duguna eta hartzen duguna martxa, ez? Hori da. Giroa joango gara hor lo. Bai, egingo behar dugu horrela ekipazo, txaloko ekipazo, joango gara gero pote bat hartzera, ez da? Ba hori da, Julene, mila esker disfrutatu Bai, lana zuei. eta jaia ere. Zoi ere bai, animo guztioi eta gero disfrutatzera. Mila esker. Zoi. Dago Unai Ugalderekin, Nafarroko Parlamentuko presidente eta Euskal Alderdi Jeltzaleko Nafarburu Batzarreko presidentearekin. Unai, eguerdion. Eguerdion zer. Estarako prest. Bai, uste dut beti egon behar garela festarako prest, San Fermineko lehen urratsak emateko prest, eta ea sartzen garen festan berehala eta murgiltzen garen pixka bat egun hauetan. Uztailaren 6 izan ohi da zuei alderdietako jendearendako gonbidatua jasotzeko eguna, ez dakit Euskal Alderdi Jeltzaletik jendea honitz gerturatu zaituen gaur uztailaren 6 honetara. Bai, Nafarroakotaz gain, etorri zaigu Aitor Esteban, Euskadiburu Batzarreko presidente berria, eta baita ere Maribel Bakero, kongresuan, Madrileko kongresuan bozeramalea, pixka bat gurekin bizitzeko egun berezia, Nafarroarentzat eta Iruñarentzat hain berezi den txupinazoa. Eta anfitroi moduan, nora eramango dituzu gero txupinazoa eta gero? Beti nik uste dut dela poteoko eguna, txupinazoa bukatu eta hemen inguruan, udaletxeko inguruko tabernetan eta poteo bat, eta gero ez dago bazkaria, zen oso goiz prestatu behar da Iruñan bazkaldu nahi baduzu, beraz kaletik zerbait hartuko dugu. Okerrez banaiz, Euskal Alderdi Jeltzaleak aurten bere zapigorria, norita Manu Aierdiri emanen dio. Bai, nik uste dut merezimendu osoz bihar zazpian, zapia emango diogu Manu Aierdiri, izan duen ibilbideagatik, alderdi mailan, baita ere gobernu mailan, eta nik uste dut merezimendu osoz bihar egiten da. Atzen nolako egoeran iristen diren aurtengo San Ferminak politikoki, egun batzutan burbuila hau ahaztuko aldituko guztiak. Egun korapilatsuak dira, gaude politikoki murgildutak egun hauetan, espero dugu gutxienez ordu batzuk aztea, baina datorren astea ere nik uste dut potentea izango dela, Sánchezen agerraldia guzti hori, beraz, begi batekin politika jarraitzen jarraitu beharko dugu. Eta Unai Ugaldek izanen aldu tarteren bat Unai Ugalde izateko, eta ez Parlamentuko presidente eta Nafarburu Batzarreko presidente izateko? Espero dugu, ez da erraza askotan, San Ferminetan, kalean, baina saiatuko gara, behar bada txano batekin edo, baina izango gara kaletik. Unai, gozatu presentatzen eta mila esker honitz. Berdin zuei. Hemen gaude, Joseba Sironekin, Iruñako alkate jauna, zer moduz nerbi hoiek? Hori da, badaramat goiz guztia esaten ez nagoela urduri, baina orain ja gero eta gehiago, ari naiz pizkat urduritzen. Oso ongi, oso gustora eta ja beria azten den ja desiatzen. Karo, gainera hemen ez, gaude guztiak ez, hor, hitz egin nahian, nola egin duzulo? 5-6 ongi? Ni ja nire adinarekin egiten dut lo gutxi, baina egiten dudana ongi egiten dut, eta gaur ere egin dut lo, ongi. Eta gaurkoan Jala Nafarroak zuziria botatzearen kontua, nola da zeuretzako ere Iruñako alkate bezala eta pertsona bezala, ez? Begira ze zoragarriak diren gauzak, ez? Alkateak uko egiten dio txupinazoan nork botako duen erabakitzeari, herriari ematen zaio ahotsa, eta herriak erabakitzen duena da Jala Nafarroak bota behar duela. Eta hori da mundura gauzak orain dauden bezala mundu osoan. Ikustea Iruñetik momentu gozo honetan bidali nahi dugula elkartasun mezu bat, hori da zoragarria. Oso harro nago nire hiriaz. Bai, ni orain falta zaidana, ez? Igual, modu pertsonalean ere, da, herriari noiz emango zaio honitza, zezenketen asuntoa ere debatitzeko benetan, ez? Noiz plazaratuko da debate hori? Hori da, herriak erabaki behar du. Iruñean, beti San Ferminak izan dira, herriak nahi izan duena. Eta horrela jarraitu behar du. Hemen ez dena gertatuko izango etorriko dela alkate bat, ez nire partidikoa, ez da beste partidu batekoa ere, erabakitzera guztien ordez. Ez, hori da herriak erabaki behar duen zerbait, eta niri ongi iruditzen zait, eztabaida hori kalean izatea. Bai, niri ere, baina ez da igual hori egiten pixkat hitza emanez, hau da, benetako ezakit referendum bat, edo horrelako bat eginez, ez? Bestela asumitzen da igual, ez?
Bueno, iritsiko da, pensatzen dut, baina ez dut uste ezta ere hori alkateak erabaki behar duenik. Erreferendumak konbokatzeko ere badago prozedura bat, hori gertatzen denean egingo dugu eta fuera ez dago problemarik. Eta zu adibidez zazpian zezenketaren buru zarenean nola sentitzen zara? Nola sentitzen naizen? Bueno, pues sentitzen naiz nire bizitza guztian joan izan naiz zezenetara, naiz persona taurinoa, baina beste asko bezala Iruñan eta San Ferminetan hurbildu naiz. Orduan, bueno, pues bihar egingo dut berriro ere, baina beste momentu batetan, beste erabaki bat hartu behar denean ez dut problemarik izango ez da ere. Eta zuretako zein da momentikorik gustokoena San Ferminetan? Bueno, adinaren arabera izan ditut momento ezberdinak, baina nire esperientziagatik eta esan dezakedana da momentu hori bapatean sortzen dela. Planifikatutako ezerretik ez da momentu hori sortzen. San Ferminek zerbait ona baldin badute, da hori, ez gutxien espero duzunean iristen dela momentu gozo hori. Eta gero, dauden ez dakit, atake rasista edo sexista, LGTBIQ fobikoen aurka, nola erantzungo dugu hiri bezala? Gaude antolatuta, badaude eskura, jendearen eskura gauzak? Hombre, guri dagokiguna instituzio bezala da kasu honetan mugimendu feministaren ondoan izatea, haien gidaritzapean funtzionatu izan dugu beti, eta momentuz gauzak horrela oso ongi joan dira. Iruñak gaur egun dituen protokoloak, bai prebentzioan, bai eragiteko momentuan ere, baita biktimen laguntzean ere, bada, nik esango nuke, abanguardia, eta orduan jarrituko dugu eredu horrekin, mugimendu feministarekin eskutik helduta. Bale, mila esker Joseba eta gora San Fermin. Gora, behi bazuek. Bueno, hemen gaude Eduardorekin jala Nafarroatik, nola zaude 5 minutu falta dira txupinazoa emateko eta herriak erabaki du zuek izatea. Bueno, urduritasuna, no? Hori derrigorra izan behar da horrela eta momentuagatik, eta beretan barruan sentitzen duguna da arrotasun handia, oso eskertuta, eskerrak eman dizkiogu onaino ekarri gaituen jendea eta biztanleak, ez? Eta benetan postasuna handia bai. Zer nolako mezua da, simbolikoa bakarrik edo zuk uste oihartzun bat izango duela? Bueno, mezua garbi dago, eta hori da jendeak azaldu duena, ez? Hainbeste hilabetetan ez da justo momentotan. Hau gelditu behar dugu denon artean, eta bidea da errealikiko harreman guztiak apurtzea, eta horregatik bide horretan sartu nahi ditugu bai udalak, bai gobernuak, ez? Deno batera joan behar dugu bide horretan. Eta zer egin dezakete bai instituzioek eta bai arlo pertsonalean norbanakoek hori gelditzeko, ez? Ze gauza txiki eta handi egin daitezke? Gobernuek errealikiko harreman guztiak, guztietako harremanak apurtu behar dituzte, eta guk gure gobernua bultzatu behar ditugu hori egiteko. Hori da bidea. Eta normanako bezala, zer egin dezakegu? Batzutan sentitzen gara, eske ezin dut ezer egin, hau ondi egia da, ezin dut, baina beti dago zerbait egiteko, ez? Ze egin dezakegu? Bai, kontsumitzaile garen aldetik gauza asko egin dezakegu, jakin behar dugu adibidez erosten ditugun gauza horiek nondi datozen, eta batez ere, gero, importantena, jakin behar dugu gatazka honen jatorria eta hau guztia nondi datorren. Ikasi behar dugu pixka bat palestinari buruz, jende pilo batek ez daki nondi datorren hau, ez? Eta lehendabizekoa ezagutu behar dugu hori. Eta gero, gure politikoa bultzatu behar ditugu binta berriz. Mila esker Eduardo, gora San Fermin eta gora Palestina askatuta. Gora Palestina, bai.
kristona paregabea da, kriston zorte hemen egoteaz, disfrutatzea San Ferminetaz eta giroaz, eta errespetuz, beti errespetuz. Gora!
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.
kopatxoa, brindisa, kanapeta guztia. Bere etortzen den kanapea hartzen dugu bat. A ber, hemendik. Ui, kanapea, a ber. Ai, joaten direla kanapeak, a ber, kanape horiek, a ber. Ah, claro, bi, begoa dakite, bi. Oi, zegoxua. Zer da hori, zer dira hori, baina? Hau zer da? Fuat, nahi duzu fuat, Teresa? Ez. Bueno, pues ya está, honekin nahiko. Jari zoriontsua guztioi, mesedez, dezagun guztio jari zoriontsuak, ongi pasa, eta gora San Fermin! Gora! Gora San Fermin! Bueno, entzun diozue Iruñako alkate jaunari, errespetuz eta, bizikidetzaz, goza ditzazkogun San Fermin hauek, ez da? Gora San Fermin beraz! Bueno, hemen gaude, EH Bildu popurri, batzuk naparrak, beste batzuk, beste Euskal Herriko puntu batzuetakoak, eta galdetuko diegu, ze nolako, ze espero duten San Fermin hauetaz? Nola hasiko da, nor kontatuko dit, ze nolako sentsazioak dituzuen, ze gogo? Bueno, ni hasiko naiz, Euskal Herritar guztiak bezala naparra gara, hori alde batetik. Beste alde batetik, espero dugu urtero bezala ongi pasatzea, espero dugu errespetuan pasatzea eta emakumeok lasai ospatu ahal izatea festa hau. Hori oso garrantzitsua da guretzat, leku guztietan eta eremu guztietan berdintasunean. Eta hortik aurrera, oraintxe gauden bezala umore honez eta gustora San Ferminak eta hemendik aurrera etorriko direnak ospatzera. Hori da ez, hemen guztiak emakumeak ez, eta beti ditugu, ez dakit, puntu batzuk ez dugu beldurra dugula esan nahi, ez, beti hori da, ni ez dut beldurrarekin atera nahi kalera, baina beti badakigu jaietan eta horrelako makro jaietan gertatzen direnak, ez? Bai emakume bezala, bai, ez dakit, LGTBIQ pluseko kolektibokoaz bazara, bai arrazakeria ere, gatazkak daude, orduan, zenolako neurriak hartzen dituzue edo hartu beharko genituzke? Nik esango nuke Maialen komentatu duena, errespetuz, begirunez, nola ez, guazi gara primeran, giro ezin hobea, eta gaurko egunan ere Iruñan palestinar herria gogoratzea eta aldarrikatzea Palestinako askatasuna oso garrantzitsua iruditu zait niri. Eta, komentatzen duzuna, beti errespetuz, eta horretarako ere borrokatu beharko dugu, eta borrokatzen jarraituko dugu. Emakumeok libre eta askatasunarekin bizi behar dugulako ere jaiak. Eta nik esango nuke gainera, beldurrak ez digula aske sentiarazten. Eta beldurra izan daiteke lotzea gehiago. Orduan guk beldurraren aurretik eskatzen dugu, edo adierazten dugu, libre izan nahi dugula, libre garela, eta San Ferminean ere gustora ibiliko garela, libre. Aipatu dugu ez, baita ere Palestinaren kontua hau izan da oso emozionantea. Hau barruti bizi ahal izana, inguruan ere bandera palestinar pilo bat, ez? Zenolako mezua da, simbolikoa bakarrik edo zenolako oihartzuna izan behar du mezu honek? Nik esango nukez jakinda San Ferminak nazioarteko jaiak direla, uste dut oihartzuna eman behar diogula esan bezala palestinar herriari, eta gu jaietan egon bitartean ez dugu ahaztu behar Palestinan gertatzen ari dena genozidio bat, eta horregatik oso aproposa eta benetan oso pozgarria iruditzen zait gaur Palestinaren alde jaiak ere ospatzea. Hala da, ez? Bai, dozein kasutan egia da Laurak esan duna, ez da munduan ikusten dira San Ferminak, baina guk gure txikitik, herri izan nahi honetatik, borrokatu behar dugu munduko beste herrien alde, eta zapalkuntza guztien alde, eta Palestinako herria ari dira zapaltzen, hiltzen, desagertarazten, eta guk horren aurrean esaten diogu gerra horri ezetz, ez dela posible, eta asarre esaten dugu gainera, eta minatik esaten dugu gainera. Eta orduan, ikusiko ezpalitz ere, guk, guretik, esan nahi duguna da, genozidio horrekin amaitu egin behar dela. Baina zorionez Iruñak, Euskal Herriak ematen digu munduan egoteko toki bat, eta munduan egoteko modu bat.
eta modu horretatik eta toki horretatik esaten dugu Palestina askatu. Beraz, gaurkoan izan da borroka bai jaia ere bairen ezakit, ez? Adibide bikaina. Eta horrela jarraituko dugu San Fermin hauetan, ez da? Horrela jarraituko dugu. Venga ba, gora San Fermin. Eta jai zoriontsuak. Mi esker, gora San Fermin. Bueno, Javi, nola hasi dira San Fermin hauek? Bueno, bikain zer esan, oso emozionagarria dena, bai txupinazoa, aurten bereziki, aurten mezu politiko garrantzitsu batekin ikuste dut harro egon gaitezkela, munduari bidali diogun mezuaz, eta gero zer esan, gaiteroak ikustea, txistulariak ikustea, plaza ikustea, ikaragarria da, eta hemendik bizializatea benetan lujo bat da. Izugarria da, gainera urtero ez, gertatzen da sentsazio berdintxua, baina beti ezberdina dena, ez? Eta beti nervioak eta emozioa eragiten diguna. Hori da, ez? Badakizu zer datorren jarraia, nortzuk atera behar diren eta bar, baina emozioa ikaragarria izaten jarraitzen du eta datorren urtean ala izatea espero dut. Eta zein da zuretzako zure momentikorik gustokoena? Beitu, egiazten baizut, oraintxe bizi izan duguna. Gaitero guztiek, baina egia esan da, txapelgorriek, ez? Jotzen dutenean animo, pues, ikaragarria da, etxean egonda edo telebistatik ikustea eta ja emozionagarria da, hemen bizitzea zerbait oso ezberdina. Eta gero, bueno, badaude beste momentuak eta oso polita da sortzen ari garela momentu berriak, ez? Ez dakit, ni duela gutxi aita izan naiz eta ikustea, osaurrarekin, ez? Momentu polita berriak sortzen ari garela urtez urte, hori oso berezia da ere, bai. Zer esango dizut, erraldoiak eta konpainia. Eta ze Iruñaruntz goaz? Hau da, Iruña eraldatzen dijoa, San Ferminak ere igual eraldatuko dira, noruntza goaz? Nik uste dut baietz, ez? Arlo batzuetan esango nuke oso, zentzu positiboa. Nik uste dut hor daude indarkeria sexistaren gaia adibidez, edo non kontzientzia handiago dagoen, edo ekologismoaren inguruan dagoen jarrera. Nik uste dut arlo batzuetan garatzen ari garela jaia bizitzeko beste modu bat. Beste arlo batzuetan nire gustorako ez gara aurreratzen ari nahi bezain beste, eta ari nahiz adibidez zezenketaz eta bar, baina bai jaia nik uste dute aldatzen ari dela aldiro, eta gizarte aldatzen denean jaiak aldatu beharko du. Zezenketak aipatu dituzu, zergatik ez da benetako debate bat egiten. Hau da, inor ez da badirudi atrebitzen, ez? Hala da, ez garo sartzen, nik uste dute kalean badagoela hainbatean, baina ez garo sartzen, inor, eta hau da niri iritzi pertsonala, baina egia esan da uste dut, ez 2025ean, 2005ean, halako kontuek ez dutela zentzurik gizarte zibilizatu batean. Azkenean badirudi Europak inposatu arte, ez dugula debaterik egingo. Eta karo, inposak eta guztiak bezala, ez dakartzate oso erantzun positiboa, ez? Leku batzutan beste, gizartean erantzunetik etorri da, ez? Kanarietan edo Katalunian adibidez, ez baldin badago zezenketarik, besteak beste da, jendeak aspaldi bizkarra eman zielako. Hemen berdina egin genezake. Asuntoa da nik uste hemen nahazten dela beste asunto batzuekin, ez? Eta orduan ez gara puntu horretara modu berean iritsiko, ez? Zezenketak beti dakartzate beste arlo bat, ez? Eramaten zaituztela. Ados nago, baina adibidez Katalunian ere nazten zen beste kontu batzuekin, eta horrek ez zuen ebitatu, ez? Iritsi zena. Ez daki, nik uste dut instituzioak pausoa eman alizateko gizarteak nahikotxo bultzatu beharko duela, bestela oso zaila izanen da eta oso ausarta barra inkontzientea izan beharko da lehenengo pauso hori ematen duen alkatea edo arduradun politikoa, zaila da. Horrekin geratuko gara, behintzat disfrutatuko ditugu, bakoitza bere modura, San Fermin asko daudela badakigu, ez? Zezenik gabe, aurrik gabe, beraz horretan jarraituko dugu. Hori daukate San Ferminek, ez? Espazio duinak, politak, oso divertigarriak eta guztiontzat, ez? Eta kalean, eta doainik, eta nik uste dut bai honek bai egiten
egiten dituela jai hauek ezberdinak. Ba, mil esker eta gora San Fermin orduan, ez? Gora, eskerrik asko zuei. Zuri. Aio. Bueno, hemen gaude, Fermin Erritirekin, Oberena Peñakoa eta beste hainbat gauza baitare. Kazetaria eta kontuen ganberako komunikazio arduraduna hori da. Eta horregatik etorri naiz kontuen ganberaren izenean. Eta zer modu San Fermina behin, nolako giroa sentitu izan duzu? Ba, erki, niri asko gustan zaizki San Ferminak betidanik, Eta sekula etorri gabea ona, enon ezagutzen, izan nahi dut giro hau eta gero, balkoira ateratza eta ikusteaz kristona izan da, oso ederra izan da. Nik asko gozatu dut, eta gero lagun batzuk ere ikusi ditugu, giro ona, eta bai, gustatu zait. Pena bakarra zen lagunak elkartzen garela, beti seian eta gaur 10-etakoa, eta hori dena ezin izan dugu egin, baina dena, bizitza honetan dena ezin da egin. Hori da. Hemen gaudenok ere, beti faltan botatzen du, 11-etako auta beste. Aukeratu egin behar da, zerbait, eta orduan esperientzia erra izan da. Eta horrelakoak behin bizitira bizitzan, ez? Osea, balkoira ateratzea, zer da hori? Ikusten dena hor, jende olatu hori, giro, asaltoka. Eta gero txistulariena, oso polita izan da, txistulariena, eta gero animo gaitariek jotzen dutena, eta giro, eta ederra izan da, bai, merez izan du. Eta adibidez, jala Nafarroak bota du aurtengo txupinazoa, ze nolako mezua da hori baita ere, ez? Potentea mundurako. Bai, San Ferminek oihartzun oso handia dute nazioarte mailan, eta nik uste dut hori probestu behar dela, esateko, aski da, hau ez da onargarria, eta orduan mezu hori bidaltzea batzuk esaten dute, politikarik ez festan ez, dena da politika bizitza honetan, eta orduan nik uste San Ferminak aprobetxatu behar dituela, esateko, aski da, hori ezin dugu onartu, agian ezin dugu besterik egin, guk, baina gutxienez hortxe dago gure mezua, ez dugula onartzen eta hori salatzekoa dela, eta salatu nahi izan dugu hasieran. Hor dago, Gazako egoera izugarri hori eta gero gure festa, eta bien artean badakit kontraesan badagoela, hemen ari gara oso kontent, baina ezin dugu antzi hori. Eta zu peñero bezala baitaren nola bizi dituzu San Ferminak? Hau da, plan guztiak egiten dituzu, ala batzuk edo... Badakizu, badu adin bat, eta ez, garai batean peinakin joatek ginen, nik batez ere orai eguneko San Ferminak, eta badira une errak, lagunekin, batez ere elkartzeko, eta programarik gabeko San Ferminak, karrikara joan, eta ikusi txizulari batzuk, gau bestea, bazkariren bat, eta hori da, ez da, nik uste dut hori aprobetxatu behar dugula urtean behin, eta nik oso ongi pasatzen dut, eta San Ferminetan etapa diferenteak bizi izan ditut. Eta orain beste bada, baina denak dira politak, nire ustez. 1000 San Fermin daudela esaten dute, ez? San Fermina bizitzeko 1000 modu. Eta zergatik uste duzu hainbesteko oihartzuna dutela internazionalki? Helduen urtean, 100 urte beteko ditu Hemingwayenen liburuak, de Son oso raíces liburuak. Bai, hark ezagutarazi zituen munduan barna. Baina gauza bat aipatu nahi nuke, egia da, Hemingwayri esker dira oso ezagunak munduan barna. Baina Nafar bat izan zen Felix Urabaien, Ultzurrenen sortua, eta hark idatzi zuen auzo madarikatua novela. 1925an, beraz, 100 urte bete ditu. Eta aurten IKF fundazioak, ni horko partaidea naiz, gaztelaniaz atera zuen Urabaienek. 1925an, 1931an frantsesez atera zen. Eta IKF-ko jendeak esan du, euskaraz atera berko du, eta gainera Arizkundarra zen protagonista, Pello Mari Etxenike, novelaren protagonista, eta ura euskaldun petoa zen, dudarik gabe. Orduan, badakigu, orai euskaraz mintzo zaigu, aigero batzak egin duen itzulpenari esker. Hori ere nik uste dut aipatzekoa dela. Hori da, ez? Azkenean, ezagutu arazi dizigun hemengoa zen batek, baina geneukan hor atzetik beste zerbait hor bultzaka, ez? Hori da, lehenbizikoa, San Ferminak novelatu zituen lehenbizikoa, Nafar bat izan zen. Felix Urabaien hori aldarrikatu nahi izan du. Ikusiko duzu helduen urtean zen matraka manen diguten Hemingwayrekin. Eta nik ez dut deus Hemingway kontra. Baina bai, Nafar batek egin zuen hori lehenbizikoa, eta nik uste dut hori aldarrikatu behar dela, eta euskaldunok orai esan bezala badugu aukera San Ferminetan oinarritutako novela hori euskaraz irakurtzeko. San Ferminak gai bat, eta bestea agotak. Agoten bizimodua, eta bozate, Arizkungo bozate. Novela ederra da, eta ez da, nik
esan nuke merezi duela eta hortxe dagoela ikusgai eta irakurgai novela. Bai, hori. Bota barko diogu begirada bat, ez dakit San Fermin hauetan ez dakit denborarik izango dugun begirada botatzeko, baina San Ferminen ostean ez, hor ja ez dakit ondartzan edo nonbaiten hor erlaxatuta ez begirada botatzeko. Bai, nik uste du, bai ez, nik begira bitan irakurri dut azken egunetan, hor fundazioan sartuta nagoelako, eta benetan merezi duen novela da. Batez ere, orain dela 100 urteko San Ferminak ezagutzeko, nolakoak ziren, oso ezberdinak ziren, oso ezberdinak, hango txistulariak, kontrabandistak, ganadu ferira etortzen ziren, personaiak, eraskotako personaiak, eta hori bai, gizonezkoen festak ziren, hori aipatu behar da. San Ferminak asko aldatu dira azken urteotan, herri festak direnez, gizarte aldatzen neurrian aldatzen direlako, aldaketa nabarmenena hori da. Garai hartan gizonezkoen festa zen. Zorionez gaur egun emakumezkoek ere parte hartzen dute festan. Batzuek ahazten dute, ez, gure festa ere dela eta gure disfruterako ere dela, ez, eta orduan beti gertatzen dira erasoren bat eta ahazten dute guretzako ere dela, baina bueno, hor gaudegu esateko, ez, hau ez dugula onartuko. Bai, nik uste dut hori festak daukan orban handiena dela eta nik uste dut horren aurka egin behar dela. Iruñeko udaletxean gaude, orain dela urte batzuk, udaleko arduradunen jokamoldea zen hori isilaraztea. Zerbait gertatu baldin bada, isilarazi dezagun badazpa ere. Ematen du, ez dakit, horrela San Fermin aurkako publizitatea egiten du. Nik uste dut, azken urteotan egin den jokamoldea eta erakutsi den jokatzeko modua askoz ere eraginkorragoa dela, alegia. Zerbait gertatzen den bakoitzean salatu egin behar da, dudarik gabe. Mila esker horrela jarraituko dugu eta disfrutatuko dugu hori seguro, modu libre eta errespetatuz gainontzeko jendea, ez? Hori da, saiatuko gara eta festak ongi pasatzuek ere. Mila esker! Eskerrik asko. Bueno, hementxe gaude, plazak ja beste itxura bat dauka, jende gutxiago garbitzaileak garbitzen, azen nolako lana egiten duten, eta gu ja egin dugu gure goiza. Egon gara hemen hitz eta pitz, ahal izan dugun guztiekin, eta orain disfrutatzera, ez, gu ere merezi duguta. Beraz, gora San Fermin eta izan ongi. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.